Ze pena, orain arte entzun dugun guztia, ze pena. Prozesu hau duela hiru urte hasi zen, eta nik esango nuke zintzotasunez hitz egingo dudala, orain arte zintzotasunez hitz egin du nire taldeak, baina zintzoki eta apenatuta hitz egingo dut gaur, guretzako hezkuntza duela hiru urte ere estrategikoa zelako herri honentzat, eta horregatik gure hezkuntza sistema eraldatu nahi genuelako, abiarazi genuelako prozesu hau. Eta nik uste dut, inork gutxik zalantzan jartzen duela, inork gutxik zalantzak jartzen duela, EH Bilduren implikazioa ahalik eta legerik onena lortzeko, izan dela erabatekoa. Eta egin dugun lan nekaezina, inork gutxik jarri dezake zalantzan. Horregatik lortu genuen, 93ko legea, ordezkatu nahi zuen oinarria markatuko zuen hezkuntza akordio bat legebiltzar honetan. Horregatik lau alderdiren artean lortu genuen hezkuntza akordio bat eta horregatik berriz dinot zintzotasun eta apaltasun guztiarekin jardun dugu denbora guzti honetan. Baina gaur albiste txar bat dugu mai gainean eta konparaketa bat egiteagatik, duela urte terdi hezkuntza akordioa batzorde honetan ere adostu genuenean, bozkatu genuenean, bertatik pasatutako eragile mordo baten zuzenketak onartzen genituen duela urte terdi, hezkuntza akordioan. Aukera berri bat irekitzen genuela esan genuen bozeramaile guztiok. Ilusio berri bat sortu genion euskal jendarteari eta hezkuntza komunitateari, eta denon ahotatik irten zen akordio historiko bat lortzen genuela duela urte terdi. Eta orain, ikustea besterik ez daude gure aurpegiak, gure tonoa, orain bertatik pasatutako eragileen zuzenketarik ez da onartuko, aukerarik ez dugu baliatuko, ilusioa baino desilusioa dago batzorde honetan, eta akordio bat lortzetik urrun gutxiengoan onartuko den lege bat dugu eskuartean. Hezkuntza akordioan ez bezala, aitortu dudalako publikoki ere hezkuntza akordioaren prozesua eredugarria izan dela, legearen tramitazio hau despropósito bat izan da. Hezkuntza akordioarekin lortutako zubi guztiak nahita hautsi dira. Eta hori, PSek eta PNVek nahi izan dutelako izan da. EH Bildu lege honetatik kanpo nahi izan da. Eta azkenean gobernua sustengatzen duten bi alderdiek planteamendu eskluyente bat egin duzue, eta hau, ez dira EH Bildurentzat ez da ona izango. Ez da ona izango euskal hezkuntzarentzat. Guk 146 zuzenketa erroldatu ditugu. Hezkuntza akordioa oinarri hartuta, legea hobetzeko. Lege proiektua hobetzeko asmoarekin. Eta erroldatu ditugu Save the Children, Euskalgintzaren Kontseilua, Ikastolak, EIZE, Hezkuntza Plazara, Hezkuntza Librezale, LAB, EHU, UESI, Gure Platera, Gure Aukera, Logopeden Elkartea, Ikaslegorren Elkartea, Ezgaitasuna duten ikasleen elkarteak, Tontxu Kampos eta Angeles Iztueta sailburuen zuzenketak, guzti hauek egin ditugu gure. Eta eztabaidarik ez da egon, azalpenik ez da egon, gure proposamenei, etengabe egin ditugun proposamenei, inungo erantzunik ezaio eman, eta gainera, zuzenketen inguruko argipen juridiko bat eskatu diogu legebiltzar honetako mailari, eta hori ere ukatu egin zaigu. Minimo demokratiko exigible bat uste dut dela argitasuna eta azalpenak ematea. Minimo demokratiko exigiblea. Zergatik PNVek eta PSek bota dituzte atzera gure zuzenketak, argudiatu daiteke? Azaldu alzaigu, ponentzian ez zaigu azaldu. Zergatik ez da erregulatu nahi euskal hezkuntza zerbitzu publikoa? Ba aceptar? Parece que sí. Ba aceptar el PSE que se financie a toda la concertada sin límites? Ba aceptar el PSE que a la concertada se rija en base a unos principios en vez de que tenga que cumplir unos principios? El acuerdo educativo decía que deben de cumplir unos principios. El tercer borrador de la ley decía que deben de cumplir esos principios. Este proyecto de ley no lo dice. ¿Va a aceptar el PSE la concertación universal, el cheque en blanco? ¿Va a aceptar el PSE que no haya obligaciones a la concertada? Y es más,
que si no se cumplen esas obligaciones no haya nada que regule qué pasa. ¿Lo va a aceptar el PSOE? Bien, la enmienda del PSOE, nos ha aclarado la portavoz hoy, la famosa enmienda sobre los modelos lingüísticos, que es esencial. Otras voces del Partido Nacionalista Vasco dicen que es un matiz. ¿Es un matiz esa enmienda? ¿Es esencial? ¿Nos lo van a explicar? En la ponencia no hemos tenido respuesta. ¿Se nos va a explicar? ¿Podéis dar una misma versión de vuestras enmiendas? ¿La misma? PNV, zergatik ez duzu onartu EH Bildurekin adostutakoa? Irailaren 29an hizkuntz ereduen inguruan adostasun bat genuen. Alderdi Jeltzaleak eta EH Bilduk hizkuntz ereduen inguruan irailaren 29an adostasun bat genuen. Ostirala, asteartean, urriak 3, gauzak aldatu ziren. Zer gertatu da asteburu horretan? Baten batek aldatu azaldu dezake asteburu horretan gertatutakoa? Matiza da, esentziala da, zer dira hizkuntz ereduen inguruan egiten den zuzenketa hori? Zergatik ez du onartuko PNV-ek indize soziolinguistiko bat? Zer gertatuko da bi urte barru? Lantalde bat jarriko da martxan, bi urte barru ereduak egongo dira, ez dira egongo, eraldatuko dira, transformatuko dira, blindatuko dira. Baten batek erantzun dezake hau, minimo demokratiko exigiblea. Zergatik ez du nahi PNV-ek adibidez 2004ko unibertsitate sistemaren legean esaten den Euskal Herria nazioa da eta hezkuntza sistema propioa izateko eskubidea du? Zergatik ez du nahi hori arautu hezkuntza legean? Zergatik 2004an posible ez den eta orain ez? Atzeragoaz, burujabetza aspirazioetan? Iruditzen zaigu desproposito txiki bat. Ze problema dago ikasle gorrekin, jantokiak eraldatzearekin, Europar mailako batzorde bat sortzearekin? Azaldu dezakezue, ponentzian ez dugu azalpenik jaso. Baten batek azaldu dezake? Berriz dinot, minimo exigiblea azalpen bat da. PNV-ek onartzen du PSOEren betoa, PSOE-ek onartzen du PNV-ren betoa, eta bien arteko azken orduko bulego bateko negoziazio baten ondorioz, lotzen dira zuzenketa batzuk, eta adosten da lege hau eta hezkuntza akordioan lortutako konfiantzak hautsi egiten dira nahita. Eta horretarako balio izan du 3 urtez zintzoki eta konfiantzan egin dugun ibilbide hau? Merezi izan du? Pena bat. Anduezari erantzun nahi diot. PNV-ek onartuko du Anduezak egin dituen adierazpenak? Anduezak barbaridadeak esaten ditu. Ustezko lehendakari izan nahi duen horrek zer eta hezkuntza lege baten arrotkeriaz esaten du posten dela Euskal Herria Bildu kanpo geldituko dela? ¿A quién le entra en la cabeza que quien aspira a ser lehendakari, quien aspira a ser el lehendakari de todas las personas que viven y trabajan en Euskal Herria, se enorgullezca y saque pecho de que Euskal Herria Bildu, la segunda fuerza de momento de este país, se quede fuera de una ley tan estratégica y tan importante como la de educación? Es motivo de sacar pecho. Me parece preocupante e irresponsable. Supiría a gobernuko bozeramaileari. Gezurrik ez, oza, gutxien gutxienik exigitu behar dena da gezurrik ez esatea. Zupiriak esan du, 101 artikuluak, legearen 101 artikuluak, PNV, PSE eta Euskal Herria Bilduren artean adostuak zeudela. Zupiria bozera mailea, gezurra. Gezurra, are gehiago, gobernukide minoritarioak gobernu kontseiluan onartutakoan ere esan zuen lege hau ez dela berea. Baina hala ere, naiz eta adostasunik ez egon, ekarpen positiboak egin genituen. Baina gezurrik ez. Zupiria bozera mailak esan du, gaur-gaurkoz negoziatzen jarraitzen duela Euskal Herria Bildurekin. Gezurra, urriaren iruaz geroztik ez dugu harremanik izan EAJ-ko inorekin. Gezurra. Eta esan genuen ere, osoko zuzenketen kontra bozkatuko genuela, aukera bat eman nahi geniolako debateari eta eztabaidari. Baina ez da gertatu.
ez duzuen nahi izan urriaren iruaz geroztik, PNV-ko inor ez da jarri Euskal Herria Bildurekin harremanetan. Eta Bildarratz sailburuari, zintzoki ere, deferentziagatik ez dut erantzungo gaur egin dituen adierazpenak. Eskatuko diodan bakarra Bildarratz sailburuari, deferentziagatik da umiltasuna behintzat beraldetik, umiltasuna eta zintzotasuna. Guk, eta bukatzen noa, batzorde burua, zure baimenarekin, guk implikazio osoz dena ematen ahal egindu gara prozesua babierazi zenetik duela hiru urtetik. Euskal Herria Bilduren baitan ere prozesu bat martxan jarri genuen, ahalik eta azalpen gehien eman ditugu, toki guztietan, pribatuan, publikoan, azaltzeko hezkuntza akordioak zituen onura guzti horiek. Genuena baino gehiago eman dugu hezkuntza akordioa defendatzen. Baina norbaitek prozesu honen bukaeran, norbaitek prozesu honen kanpo nahi gaitu. Atzo bezala, gaur bezala, bihar jarraituko dugu, eskoletan, guraso elkarteetan, ikasle elkarteetan, herrietan, udaletan, legebiltzarretan, euskal hezkuntza sistema eraikitzen, hau da gure mandatoa, Ezker Independentismoak jarraituko dugu euskal hezkuntza gintzan, baina gaur albiste txar bat jasoko du gure hezkuntza komunitateak. Bukatzeko, orain bai, bilkideek, Euskal Herria Bilduren militantziak hala erabakita, gehiengo osoz, gaurkoan, hezkuntza lege honi ezezkoa emango diogu. Eta bukatu nahi dut, irakurtzen ez nirea, baina penaz, baina zintzotasuna aitortu nahi diodan PNV-ko goikargu bati, goikargu izandako batek, bidali zidan WhatsAppa, berak esaten zidan, ze pena, ze tristura, ze atxekabea, ze desilusioa, ze azerrea, sentitzen dut ikoitz, asko, zinetz, iesadazu arren, ulerte zina zait. Pena bat, eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrese jauna, eta orain